Zegoen guzti hori, ongi edori, eskuitasun zer, zenean, ez hori zaten guzti hori. Eta, no, aziera hori horko ekitaldeko. Nei dauki egitea pixka bat okapena, eta usatu hori zen dati zuri konpartitzea eskuitasun zaren, bueno, zina funtzioa, eta zerbatik antolatzen dugun urtero, ba, horrelako sinosunak eta horrelako ekitaldiak, ez? Eta gero, esan dugu pixka bat, eskuitasuntzan ikuspegia sinposion honi dagokionez, eta gero jarraiari eman diot itza. Ba, eskuitasuntzaren funtzioa, ba, kizue sortu zela hori garen mendearen hasieran, jende askok, nahazten du eskuitasuntzan, eta euskaltzen dira. Egia da, garen berdina, sortutako erakundeak direla, eta baina lehen bizi sortu zen eskuitasuntza. Eskuitasuntza sortu zuten, ba, hori garen mendearen hasieran, gure gure jende, ba, Baina, azkue, hainbat pertsona, formatu egin zirela, aukera hori izan zutenak, eta askotasko formatu zuten Alemanian eta Europa, eta bere jakintza hori Euskal Herria ekarri zuten, eta Euskal Herriko konpromisoa azaldu zuten, Euskal Herriaren etorkizunari begira, ba, momentu horretan, hori garen mendean ziren, ba, foruak aldean zeudela, eta Euskal Herria ba, editu datu gabe zegoela, eta ba, kezka horrekin, abiatu egiten ziren lanean. Hortik, sortu zan gero euskaltzaldia urten terrenandoago, ba, pentsatu zuterako euskera, ba, zanera zuela beste egitura bat, ez? Beraz, euskaltasunen funtzioa beti izan da etorkizuna irudikatzea. Eta irudikatzen dugunean, izaki bezala, dira daukagun ahalmen bat, irudikatzen dugunean hasten gara irudikatze hori ba, proiektuetan gauzatzen ibilbideak egiten, ez? Eta hogeita bat garren mendeko eskuitasuntzak bide horretik ere jarraitzen du lanean, eta ez zuzen ere gure lana da Euskal Herriko etorkizuna irudikatzea eta egitasmoak burutzea. Egitasmoak burutzea lortzen dugun irudikatze hori gauzatzen. Eta gustatzen zaigu ez bakarrik irudikatu, ez bakarrik ametxe egin, hori asko egiten du, eta oso importantea da ametxe egitea. Baina horrez gain, zaiatzen gara, behaketan, azterketan, ikerketan, esperimentazioa eta sozializazioan ere indarra jartzen, ez? Gure egineko hartan jartzen. Eta egiten dugu irudikatzen zaigulako oso garrantzitsua dela gizarte aduntzea, pentsamendu kritikoa eta dino kolektiboa bestea. Zertarako, ba, proposamenak lantzeko gaitasuna ere lan egin behar dugulako. Eta hartuko dut eskuitasuntzak berezko duen leloa eta zertarako ba, asmoz eta jakitez elkarrekin ekiteko. Azken finean hori da Euskal Herrian behar duguna, ez? Proposamen zendoak, proposamen adostuak eta ikuspegi kritiko batetik herritar jendartea aldutzeko gai garen atze etorkizuna guk ireki behar dugu, ez dute kapotik zer egingo, eta gaitasun horretatik ba, gai izan elkarrekin jarduteko. Horretatik, bueno, ba, ez dut asuntzak amazortzigarren kongresuan, 2000 eta amazortzigarren kongresuan mendurrena ospatu zuenean, ba, konpromiso hartu zuen, hogeita bat garren mendeko beharrei erantzuteko, eta horretarako behar zen ezagutza biltzeko, eta lan molde garritzaileenak hartu zituen bere gain. Eta zein hori da, ba, deliberatzeko lan eredu hartu zuen bere gain, eta guztegi, ba, administrazioa intzatartuta, parte hartzei dekia, parte guztiak garreratzeko ariketak sustatuz, eta elkarlana, eragi askotan duen elkarlana eta lankidetza bidatzen zuen. Hor, amazortzean kongresuan, konturatu ginen, bazirela gai batzuko eta garren mendean, arreta berezia da zutenak. Arrezia gozu feminismoa da, gai bat. Eta zerbatik esaten dugu, ba, beharrezkoa dela, ba, jarretzen gara delako, feminismoa delako, hogeita bat garren mendean, gizarte
osasuntsuago, gizarte justuago bat sortzeko, eraldatzeko tresna. Eta horrek eskatzen digu, alduntze bat eskatzen digu darroi ikastea, eta feminismoaren egiten ari da, sakontze, maia, lortzen ari da, ideia garrantzitsu horiek, edo lan indo horiek, balizartan zabaltzen, ez? Horrein, egonaz, kide bat egin hitz egiten eta esaten zuen, ez? Boletin ofizialek ez dutela pedagogiarenik egiten. Eta gizarteak egin behar dugu, ez? Guk jakin behar dugu, feminismoa askotan, nik handien instituzioetan lan egiten dut, eta askotan geratzen zen oso formaletan. Loslas, eta ezkera feminista, eta gero esan ezberdin eta gero, zer, ez ez gero ja isko. Eta azken urteetan, ikustu, movimentu feminista, ari dala, oso lido interesanteak eta oso sakontze garrantzitsua proposatzen, harremanak, non esan behar diren, berdintasuna meia betuta, nola denogaren dominazioa harremanetan batzutan agintari eta esperatzenan enpeko, eta horren inguruan, intersezionalitatean, eta indarkeria matxismoen aurrean sortzen ari garen kontzientzia eta lortzen ari garen saretza iruditzezik, oso oso interesgarriak eta beharrezkoak direla gizarte justuago bat, lortu nahi bat din badu. Eta hori da guztien helburuan. Zui baskuntzak, duela gitxi onartu egin du 2023-2026 bitarteko bigarren berdintasun plana eta horre nahi izan dugu eskuitasuntza gisa ba, feminismoan aiera gertzen ari den ekarpenoi guztiak geurera ekartzen, ez? Eta horretik, bueno, ba, guk egiten dugun ekarpen bat iruditzen importantea dela simposium hau egitea. Ja? Simposium hau 2019 aurrera egiten ari gara, urtero urtero, eta lagu izan ditugu pues, hainbat gai. Lagu egin dugu feminismoa ikuspegi ekonomikoaren aldetik, lagu egin dugu feminismoa eta zaintza, eta azken bi urteetan ari gara kulturan. Kulturan arreta jartzen, eta kultura eta feminismoan arteko loturak aztertzen, ez? Horregatik, ba, iruditzen zaigu feminismoak momentu honetan, eta oso momentu lantzak bizi dugu, ikusten ari gara bakarrik Israel eta bakitiet palestinen artean, edo ukraniko gerran, edo mundu osoro honetan, ez? Nola gabiltzen, ez? Ba, zer nolako erronkak sortzen ari dire, eta zer nolako ditugu, eta hainbat erronka sistemiko, ez? No? Bizi gara oso krisi momentuan, krisiak izaten dira aukerak, bai? Eta horren inguruan beharrezkoa dela lan molde berriak. Lan molde berriak hain zuzen ere mentalidade berriak behar dugulako, eta mentalidade berri hori eraikitzeko berri hori diogu, boletina beharrezkoa dira, berea beharrezkoa dira, baina kultura beharrezkoa da. Eta kulturak behar ditu bere esparroa, bere tokia, bere baliabidea, eta zaretzea, ez? Asko lagun guztiot feminismoaren inguruan sortzen ari da kultura hori, ba, eta zaretzea lortzen ari da, lortzen ari garen, zaretzen maila honi esker, ba, bide berriak urratu ingo dira, lan molde berriak urratu ingo dira, eta behar eskoan izango dira, ba, behar ditugun erantzunak aurkitzeko. Feminismoaren inguruan Euskal Herrian mugimendu sendoa dago, ikusten ari gara azken hamarkadetan bueno, bai, hainbat ekarpena egiten ari direla, ez? Bai liburugintzan, bai esperientzia desberdinetan eta ekoizpena, bueno, ba esan dezakegu aberatsa dela gaur egun Euskal Herrian eta zentzu horretan, ba, planteatu izan dira, hainbat galdera, eta gaurko simposioan, ba, galdera hobeki eta hor bildu, eta alderen horrean, ba, erantzuten astea gustatuko ditzen guke. Zeintzu dira, planteatu ditugun galdera. Ba, feminismoak bere lan molde berri horiekin agindu edo gobernatzeko gure arteko harremanak antolatzeko orduan,
da komunitate kontzeptuan eta sakondu behar da feminismoan eta berdintasunean, ez? Eta horren inguruan, ba, ikusten dugu, zer bide egokia izatekeela mapeatu izatea, jakinu izatea, zer bide dugun jardun politikoak eta kolaboratiboak garatzeko, ez? Eta begira feminista nola txertatu daiteke jardun kolektibo eta kolaboratibo horietan, ez? Baina liberean, muga administratibo eta burokratiko gari daude, eta zer nola oztopo jartzen dizkie lan molde hauei, ez dira lan molde berriak, baina bai begirada berria ematen diela feminismoak, eta zintzu dira ezagarri horiek kontuan antura ditugunak, ez? Muga administratibo dut matera aukerak ere badaude. Legea batzutan, eta gain dena gutxi, onartu berri da lege berdintasunaren legearen aldaketa, eta hor, egon da, oso lanketa interesgarria, eta ikusten da, idazkeran, ez dago iazen zidara bat bat, ikusten da lege hori oso adostasun zabalarekin onartu zan, eta testuan irakurtzerakoan ikusi egiten da, ez? Beraz, aukera hori ere nola aprobetzatu du, nahi ditu. Eta beraz, lagur bituz, zein da gaur landu nahi dugun zinkozionaren kultur politika feminista diseinatzeko eta irudikatzeko gakoen sakontzea. Horretan, sakondu nahi dugu, horretan jarri nahi dugu begira da, ze ekoizpen nahi dugu zeiti, ze gaitasuna daukagu horien inguruan, ekintzak egiteko, zareak sortzeko, eta zen olako behar ditugun ere hori guztia esendotzeko eta transmisioa ere behar bezala ematzeko. Eta bukatzeko eskerrak eman. Eskerrak eman egiet talde edareko kidei, gaur gurekin etorri ezin izan direnak, baina horre egon dira eta azken urteetan, ba, ahir laundu diote uste dut askuntzari, hildoa usendu egitea. Eta hor dugu, ba, Ostia Ugarte, Mariaren Akizu, Iratxa Gotolaza, Jaumari Arrarte, Miren Epaltza, Zerain, Albaro Fierro eta Araia Kasu. Eta hoiei eskerrak, ba, duzuela guztiagatik, gaur hemen horako mitegi interesgarri bat antolatzagatik, baita ere gaurko izlariei, ba, Aizeari, Aizea Gaztenbiari, Amaia Gabilondori, Xabier Gantzai, Atxabainedi, Gotxo Garantiarani, Horedik Azanakori, Baina Zantra Antxasteri, Gloria Edirra eta Nerea Filiari. Eta, bueno, besterik gabe, ba, bertaratu zareten guztioi, eskerrak, eta erakundei ere, ba, urtero, bai lokuntan bat, eta bai emakundek laguntzen digute, sostengatzen digute, zirko zinago egitea, eta ahi ere, ba, eta beste gabe, ba, ara ere nintzen ditza. Euskarik askuntzaren gogoeta praktikaturik gaur egungo gainean duz, egunan deniri. Eskertu nahi zaituzet gaur unat eturririk gurekin kultur kudeaketa guztien gurenetan egiten filaknista abatetik gogoetatzeko. Beraz gaur Euskarik askuntzaren kultur eskubien unat aldeko ordezkari bezala itzegiten duz. Eta gaurko ekitaldia aipatzen dik ere landareko kide guztiak eskertu nahi dituzte Miren Maialen, Alvaro, Juan Mari, Iratxe, Iker, Arit eta Oskar. Beraz, ustaritzen bukatua den Euskoa Kultur erakundean ari naiz lanean ni eskubidei buruzko tesi batean egiteko. Eta galdezketa amankomunak ginituela oartu girenean Euskarik askuntzarekin gure indarrak batzea erabaki ginuen gaiari buruzko gogoetak elkarlanean eramateko asmoarekin. Pasaren hilabetean, legaren ogoian, kultur eskubideen artalde eragileak irunean antolatu zuen kultur eskubideen buruzko ekitaldi bat, gogoetak entzuten alditu zuen entzun gai baitia interneten, eta beraz, edo hortatik edo da, pixkan gaur egiteko ekitaldia, baita ere, urrengo hilabetean, azalaren amalagoian,
izango den kultur eskubideen lasarteko mintegia Gipuzkoan antolatua izan dena antoaren. Beraz, 2019an bereziki hasi zen gogoeta hori feminismoaren ildo hortatik eta horretan hasi nahi nuen ara. Iaz ere 2022an Bilbon ere izan zela kulturku modeak eta Gipuzko ekitaldiarat eta iazko galera batzu horiek izan ziren. Nola lortu berdintasuna kulturaren eremuan. Baldago ere burik euskonean. Kultura politikak aipatu ziren batez ere, eta gaur berriz ere Bilbon gaude kultur kudeaketa ekoizpen guneetan aipatzeko jarduteko modu feministen ahastuan gaiaren urratzeko. Beraz, goizan zehar, entzunen dituzuen izleakek haien esperientziak partekatuko dizkibute. Zelarek hain onxaitatu dituen galdera irantzuteko asmarekin. Gazkar, Iazko ekitaldiari beste segira bat proposatuz, esperientzietatik etortzen diren gogoetak eta ekintzak entzunen ditu. Eta uste dut azpimarratzekoa dela galdera horien zeharkakotasuna. Kultura, definizio antropologiko batetik, ikusten mani madugu edurun eta edonoiz sortzen dugun manifestazio bat dela egin dezakegu. Eta orduan lehen arte gai guzietarako baliatzen argien dituzkien gogoetak izaiten aldira gaurkoak, problematiken arteko loturak eta eraginak azaleratzeko balio dutena. Gai honen aipatzeko, gaiaren kokapen batekin hasiko dugu goiza eta ondotik, esperientzia mota desberdinai utziko dugu hitza, beraz lehenik garaionek hitz egingo du eta dinamotik gin behar zen Xavier gantzarenarek ezingo du hor izan azkenean Mariuski, baina ondotik alare sormene eta xarean bitartekaritza guneetaz hitz eginen digute eta azkenik Arkita Berendintzaren zarteskatuan daiakin eta Elkar, Elkar, Literetxeak, Zenaia eta Katarakrakek ere haien bere esperientziak partikatu du. Eraz bukatzeko, eizak hartzen dian berazuri izan da itzartza laster, kultur kudeak eta feministaren erronkak aipatzeko eta pixkat gaiaren kokatzeko eta lehen gogo eta ideia batzuan emaiteko Egan gabe doa, amekat da berro eta bostinguetan atxen ari bat egingo dugula, beraz, ben entzundako guziaren lixeritzeko momentu bat izanen da segidea entzunantzin, eta eskartzen entzituzet egin zaitan betik.